Bat, bi... Josetxuk deitu dit. Ta esan dit ez zarela gertzen entrenamenduetara. Hor ez duzu ezer egiten! Gugu eta zoaz, hasi ikasten! Ez erre, ez eda! Ez egin garrasi eta jokatu! Kontzentratu, Aitor! Irabazi behar duzu! Zanpatu, Aitor! Besteak zanpatu! Zanpatu, Aitor! Hau, ondamendia da, Eta zurea da! Tori, tori, tori! Tori, tori, tori! Kontatzen ari gara, zer gogorra egin zaion Anderri, bere ametsak betetzearen borrokatzea. Talde bat gara, ez da? Noski, eta? Guztiok dugula koskaren bat, denok gabiltza galdurik zera honetan, elkartu egin behar dugu, elkarri entzuten ikasi, zure buruari eta besteei... Hori bai ona! Ona? Oso ona, hor dago indarra. Non? Hor, gure desberdintasunetan. Elkarrekin egingo dugu arraunea!